Inflazioa zergaitik gertatzen da? Ez dago motibo bat eta bakarra inflazioa azaltzen duena. Bai, hainbat faktorek eragiten dute. Azken urteetan ohikoena lehengaien edo erregaien prezioaren igoera da. Gasolina edo diesela igotzen bada adibidez, zeharka beste prezio gehienetan eragin dezake. Azken finean, ia edozein produktu ekoitzi edo garraiatzeko erabiltzen da. Gauza bera gertatzen da elektrizitatea edo gasarekin. Igoera horiek kontrolatzen zailak diren faktoreen menpe daude eta ez dago beti herrialde jakin baten esku. Errusia eta Ukrainaren arteko gatazkak adibidez, Europa osoko gasolindegietan izan zuen eragina. Beste motibo bat, eskariaren igoera izan daiteke. Produktu edo zerbitzu bat eskuratu nahi dutenen kopuruak gora egiten badu eta produktu hori mugatua bada, prezioak gora egiten du. Hori gertatu da adibidez, hainbat pertsona edo enpresek etxebizitzak erosi nahi izan dituztenean inbertitzeko edo etxebizitza turistikoak egiteko. Eskaria altuagoa da, baina etxe kopuru berbera dago. Hortaz, aukera baliatuta, etxebizitza saldu nahi dutenek prezioa igotzen dute. Eta azkenik, herritarren soldaten bataz bestekoaren igoerak ere bere eragina izan dezake. Diru gehiago badugu, diru gehiago gastatzeko prest egongo gara. Eta horrek prezioen igoera ekar dezake.